bueno, ba, bueno, ni elako militantea naiz, baina bueno, oso gustura sentitzen naiz beti labeko lagunekin biltzen naizenean, beraz, bueno, eskerrik asko gonbidapenagaitik eta bueno, bestela hasiko naiz, beste barik hasiko naiz aurkezpenarekin. Eta bueno, hiru nagusiki hiru ideia hauek garatu nahi ditut. Lehenengo, azalduko dizuet zer exigitzen duen klima aldaketaren kontrako borrokak nagusiki Euskal Herrian. Gero, azalduko dizuet zein den Hego Euskal Herriko testuinguru energetikoa eta bukatzeko, bueno, transizio energetikorako adibide bat berak ekartzen, bueno, dakarren arazoak eta mugekin batera. Azalduko dizuet. Bueno, une honetan klima aldaketaren kontrako borrokan badago nolabaiteko konsensu politiko bat eta horren arabera berotze globala 2 gradutan mugatu behar dugula. Bai, hori da politikariek esaten dutena eta esan behar dugu horretan trampa bat dagola, sekao. Planteamendu horrek iradukitzen duena da azken batean klima berotze globala 2 gradutan mugatzen badugu, hori nahikoa dela, klima aldaketa katastrofiko bati aurre egiteko edo arazo larriak ekiditeko, eta hori ez da egia. Hori ez da egia. Horrekin batera askotan esaten digute, hori ez dela nolabaiteko konsensu politiko bat, baizik eta zientzialariek esaten dutena, eta hori bai dela gezurra. Zientzialariek, zientziak ez du esaten nahikoa dela 2 graduko berotze globala horretan mantentzea aldaketa oso larriak ekiditeko, eta horretarako hartu behar dugu IPCC-ek esaten duena. IPCC da, klima aldaketari buruzko nazioarteko adituen taldea, jakingo duzuenez 2007an jaso zuen Nobel saria. Azken batean, erakunde honek egiten duena da ezagutza zientifikoak biltzea eta gizartearen esku jartzea, eta beren dokumentetan argi eta garbi esaten da 2 graduko berotze globalak adibidez Afrikan oso egoera larrian utziko lituzkela hainbat eskualde, ezta? Beraz, 2 graduko berotze globala ez da nahikoa arazo larriak egiten. Hori da lehenengo azpimarratu nahi dudan lehenengo ideia. Non dago muga? Horretarako hartu behar dugu, IPCC-ek sortu duen materiala, hemen daukazu adibidez irudi bat, eta honetan oso argi ikusten da nola, 2 graduko berotze globalak gune gorrian, oso gorrian jartzen gaituela. Azken batean IPCC-ek egiten duena da, klima aldaketaren arloan gertaitezken fenomenoak eta aztertu, impactuak, ondorioak aztertu, informazio hori biltzea eta gero txostenetan jasotzen da, eta horretan arriskuen sailkapena egiten du IPCC-ek, gitxi gora bera irudionetan dago informazio hori bilduta, eta hemen argi esaten da adibidez badagoela neurrizko 2 graduko beroketa batekin badagoela neurrizko arrisku bat sistema klimatikoan hor esaten den moduan large scale singular event, hau da eskala handiko aldaketa klimatiko bat gertatzeko. Hau gertatu daiteke adibidez ipar poloetan izotz guztia urtzen bada, eta ematen du bide horretan gaudela. Beraz, ez da egia 2 graduko berotze globala nahikoa denik, ezta? Non dago gune segurua? Segurazki gune zuri honetan berotze globaleko 1 gradukoren gradu baten azpitik, ezta? Edo gehienez gradu eta erdi, bai? Horain, eta adibidez, zer suposatzen du hori, berotze globala gradu bat eta erdi baten azpian jartzea? Horretarako hartu behar dugu IPCC-ek lantzen dituen eszenarioak, eta hemen daude informazio hori irudi honetan dago bilduta, eta IPCC-ek esaten du, adibidez, gaurko joera bere horretan mantendu ezkero, orduan segurazki mendearen amaierako segurazki CO2 kontzentrazioa atmosferan 1000 ppm-tik gora egongo dala. Hori benetan izugarrizko aldaketa klimatikoa izango litzateke, eta horrek ekarriko luke berotze globala 4 eta 5 gradu artean kokatzea. Gradu bat eta erdi inguruan mantentzeko berotze globala orduan
lortu behar dugu CO2 konzentrazioa atmosferan 430 ppm PPren azpitik mantentzea, egonkortzea, eta horretarako IPCC-ek esaten du mende erdirako funtsezkoa dela CO2 isurketak gitxienez 161 mundu mailan eta agian 185 arte murriztea. Kontuan hartuta gainera hori dela bakarrik mende erdirako helburua, ze hori pasata, urte hori pasata, murrizketek jarraitu beharko bailukete, eta agian, eszenario batzutan, IPCC-ek aurre ikusten du, agian, aurre ikusten du, agian, isurketa negatiboak lortzea. Bueno, horretan ez gara sartuko, baina hori da, gainera hori da, mundu mailan planteatzen diren CO2 isurketak. Kontuan hartu behar dugu, Hego Euskal Herrian isurketak pertsonako zenbatuta edo, bueno, hemen isurtzen dugu askoz gehiago, gutxi gora bera munduko batez bestekoaren bikoitza. Beraz, hemen egin behar dugun esfortzua askoz handiagoa da. Zenbatekoa, ba, 2050 urtean, 161 murrizketarekin bat egiteko murrizketa, CO2 isurketen murrizketa egitzen ez emeko lorago gaitala izan behar da, eta munduan eguneko laro gaita amabosteko arekin bat egiteko askoz gehiago izan behar da murrizketa hemen Euskal Herrian. Ia osorik, eguneko laro gaita emezortzi. Norbaitek esango du hau, bueno, ba, guzti zientzia fikzioa dela, eta bueno, ba, neurrizkan pokoa, baina egia horrek dakar, azteko, bueno, fenomeno honen atzean dagoena da, nagusiki erregai fosila konsumitzen ditugula. Beraz, arazo hau konpontzeko egin behar duguna da, energia fosilaren konsumoaren murrizketa oso sakonak CO2 isurketak murrizteko. Eta, azken batean, hau onartuta dago, adibidez, bueno, ba, Europako batasunaren dokumentu batzutan onartzen da Europan gailur energetikoa 2006 utzi genuela. Hau da, 2006 aurrera, Europako batasunak onartzen du, ez dugula inoiz urte horretan konsumitu genuen bezain beste energia. Nagusiki, bueno, ba, erregai fosilen konsumoa jaisteko. Hau da, Europako batasunak egiten duen aurreikuspena. Eta, antzeko gauzak, bueno, CO2 isurketei dagokienez. Europako batasunak onartuta da, bueno, ba, esarrita daukaia helburu bat 2050 CO2 isurketak gitxienez 180 murrizteko eta agian 185 arte heltzeko. Hau da, ja da, bueno, ba, EPEk planteatu duen helburua. Nik esan nuke helburu hau nahiko epela dala. Ze azken batean, kao, hor, kao, tarte hori 180 arte hori tarte hori oso zabala da. Eta kao, gero ja, bueno, helburu zehatzak esartzen direnean, Europako batasuna beti geratzen da 180 bidean, bale? Baina la ere, bueno, bada, planteamendu, bueno, ba, azken batean, bueno, hor agertzen denez, Europako batasunaren dokumentuetan, termino hori agertzen da, ekonomia karbono gabetzea. Hau da, azken batean egin behar duguna. Ekonomia karbono gabetu, erregai fosiletatik guztiz askatu. Eta, bueno, hemen daukazue gitxi gora bera, bueno, ba, Hego Euskal Herriko administrazioen planteamendua. Hemen planteatzen dana ez da bat ere, karbono gabetzea baizik eta, bueno, ba, behin 2008 krisia, bueno, hemen ikusten duzue, EAEko hornidura primarioa goian eta behan Nafarroakoan, eta bueno, hemen oso argi ikusten da 2008 krisi ekonomikoaren eragina, baina bueno, administrazioen helburua da krisia behin pasata, bueno, gero eta gehiagoko joera horretara itzultzea bai Euskadin eta bai Nafarroan, eta nagusiki erregai fosiletan oinarri duta, gas naturala eta petrolioa bai Euskadin eta bai Nafarroan. Hau da, bueno, ba, administrazioen planteamendua eta oso, bueno, ba, klima aldaketaren inguruko adibidez, bueno, ba, Eusko Jaurlaritzako planteamendua oso ondo bilduta dago testu honetan, hau da, Euskadi Energia Estrategia 2020 energia plana, eta bueno, honetan azaltzen da
azaltzen dute oso ondo zer pentsatzen duten honen inguruan eta adibidez hemen bueno ba testu honetan hemen goitik esaten dute bueno ba 2009a 2000 bueno 2 graduko helburua esarri zutela baina esaten dute baina helburu hori betetzea ez da batera erraza izango ja esaten ari dira hori ezinezkoa dela betetzea pizkatxo bat geroago esaten dute hori ba hartu beharko berko litzateken estenatokia, referentziazko estenatokia agian 3,5 graduko estenatokia izan behar dela, esaten dute geroago eta gero hemen amaieran oso larria da, esaten dute adituek, azken batean 6 graduko atalesen maila esarri dute eta muga horretatik aurrera gertatutako aldaketak egiturazkoak eta etxerat ezinak izango lirateke. Hau da, eurek esaten dute benetako berotze globalaren muga dagola ez gradu bat eta erdian, baizik eta 6 gradutan. Hau ez da epela, hau ez da jara epela. Hau da, zuzenean da, jarrera negazionista bat. Hau da, klima aldaketaren larritasuna ez estatzea, ez da? Zeraitik azaldu erakutsi dizuet testua horrela? Ba, erakutsi dizuet testua horrela, dokumentoren titula ikusteko. Ze hau da, energia planaren euskarazko bertsioa, segurazki, lehenengo, gaztelerazko testua prestatu zuten, eta gero euskaratu zuten, eta horretarako erabili zuten beste dokumentu baten txantilloia, eta euskaratzea egin zutenean, ahaztu zuten titularen izena aldatzea, eta hor goian irakurtzen da, ezta? Hor irakurri gara duzue. Plan de competitividad empresarial. Bale, bueno, honek, detaitxo bat da, baina, bueno, argi usten du, azken batean, nork ideazten duen, bueno, ba, herri honetako energia planak, eta ze motivazio eta ze helburu daude. Azken batean, hau guztia, plantea duta dago, bueno, ba, oligopolio energetikoa eta enpresa handien mesederako, ez da? Beraz, zein da, bueno, ba, helburua edo administrazioen helburua Euskal Herria, manik, holako zerbait esango nuke, benetako apustua da, hornidura energetikoa bermatzea, hori esaten dute beti, honi gehitu behar diogu, kao, bermatzea, dirua baldin badaukazu, ze, klaro, hornidura energetikoa bermatzea ere bada, adibidez, pobrezia energetikoaren arazoa konpontzea, eta adibidez esan behar dugu, une honetan, bueno, Eusko Jaurlaritzak blokea duta daukala presupuestetan 200.000 €, oso diru gutxi baina gainera blokea duta, bueno, arazo horri aurre egiteko, bale? Bueno, hori da helburua, hornidura energetikoa bermatzea, baina gau, arduratu gabe, energia hori nondik datorren, nola sortzen den, berriztagarria den ala ez, eta bar, azken batean, benetako helburua edo benetako planteamendua da, erregai fosilak eraldatzen dituzten azpiegitura energetiko handiak bultzatzea dirua eta negozioa egiteko. Modelo energetikoa da, baliabide energetikoan nagusiki erregai fosilak, hau da gas naturala eta petrolioa importatzea, hori eraldatzea, ziklo kombinatuetan, findegietan eta bar, eta derivatu energetikoak saltzea eta bide horretan, eraldaketa horretan, negozio egitea. Horrela ere, hornidura energetikoa hornitzen da, baina horrek ez dauka ikuspegia da guztiz ekonomikoa eta negozio egitea, ez da? Eta horretan, dabiltza herri honetako administrazioak eta enpresa handiek aspaldi, ez da? Adibide batzuk, hemen daukazu adibidez, estatuko gaz naturaleko azpiegitura. Horretan ibili da, Eusko Jaurlaritza adibidez, 40 urtez, honen barruan, eta honetan, denbora asko eman du, ezta? Hemen adibidez, hemen goian daukazue, Gabiota plataforma, horren dela 30 urte martxan jarri zutena, hemen behan daukazue, Castor plataforma, justu horren dela gitxi bertan bera geratu dena, hemen barruan dago, ere, Bilboko portua, eta, eta goitan badakizue, gazbanak eta zarea zabaldu dala Euskal Herrian, eta azken batean honetan ibili dira, ezta? Horren barruan ere dago Bilbao, Bizkaia, Baia Bizkaia Elektrizitate eta Baia Bizkaia Gaz, bai? Hemen daukazue birgasifikazio planta, horrekin batera daude hiru biltegi, justu hirugarrena
urte honetako urtarrilean inauguratu dute, horrekin batera dago hemen ziklo kombinatu bat elektrizitatea sortzeko, ezta? Hau da azken batean, ereduan, gasa importatzea, horrekin negozio egitea eta saltzea. Eta, bueno, bidean ere elektrizitatea egiteko erabiltzen da gasa. Ego Euskal Herrian daude 6 ziklo kombinatu, eta hala ere esan behar dugu honetan arazoak daudela. Ze adibidez, bueno, ba, ziklo kombinatu hauek, bueno, ba, planifikatuta zeuden, eurek esaten zuten, buruazkitasun elektrikoa lortzeko, zentzurik ez daukana, ze azken batean gasa importatu behar dugulako, baina kal, kontua da, krisi ekonomikoak eraginda alde batetik, elektrizitatearen eskaera jaitzi dela nabarmen, beste alde batetik, sorkuntza berriztagarria handitu egin da, eta horrek eragin du ziklo kombinatuak geldirik egotea. Hemen daukazu adibidez 2014ko sorkuntza profila Boroako ziklo kombinatuan, eta hemen ikusten da nola, bueno, ba, egun askotan, bueno, egun gehienetan egia esan, bueno, ziklo kombinatua geldirik egon dala, ezta? Eredu energetikoaren beste zutabe bat da petrolioaren prozesatzea, eta horretan Zabalgarbi aipatu Zabalgarbi ezbarkatu. Petronor aipatu behar dugu. Petronorren eredua, eredu bera da. Petrolioa importatzea, gainera, gero eta astunagoak eta gero eta zikinagoak diren petrolioa importatzea, planta horretan prozesatzea eta derivatu likidoak eta beste produktu batzuk saltzea. Eredu honetan gainera gauzak aldatzen ari dira. Bueno, orain esan dudanez, petrolioak, bueno, gasarekin antzeko zerbait gertatzen da, petrolioak gero eta zikinagoak dira, gero eta astunagoak dira, eta horregaitik adibidez erreferentziarako, ba, Petronorrek 2013an, 2009an bezain beste CO2 isurketa bota zuen atmosferara, baina kontuan hartuta petrolio ekoizpena nabarmen jaitzi izala. Ehuneko hogei baino gitxiago hau da. Ingurumen inpaktua gitxi gora bera mantendu egin da, baina askoz petrolio gitxiago prozesatu. Segaitik, bueno, ba, petrolioaren kalitatea eta bat jaisten ari dalako. Petronor da herri honetan CO2 gehien isurtzen duen instalazioa, baina hala ere, bueno, hor ikusten duzuenez, 2,3 milioi tona CO2 hori benetan izugarria da, gitxi gora bera Ego Euskal Herriko isurketa zuzenen 10ren bat, baina hala ere, esan behar dugu hori, bueno, Petronor da gitxi gora bera gure tailerrean izkutatuta dagoen elefante handi bat, bai? Izkutatuta dago eta 2,3 milioi horiek dira elefantearen trompa, ze gorputza, egia esan, trompa hori baino askoz handiagoa dala. Datu batzuk emango dizuet. Hemen daukazue, bueno, Euskadiko hornidura energetikoaren bilakaera azkaren hamarkadetan, eta bueno, hemen ikusten duzuenez, hornidura energetikoa 2013an 6 milioi tona petrolio baliokide baino pizkatxo bat gehiago izan zen. Petrolioaren konsumoa, konsumo primarioa, izan zen, 2 milioi baino pizkatxo bat gehiago, bale, hemen daukazue Euskadiko balantza energetikoa, eta bueno, hemen datu askoa agertzen dira, eta bueno, kontua da, gau, Euskadin, hemen ikusten denez, 2 milioi tona petrolio konsumitzen dugula, baina Petronorrek ekoizten duena askoz gehiago da. Ia 8 milioi tona. Bale, egia esan 8 milioi tona horiek dira Euskadiko hornidura primarioa baino askoz gehiago. Hau da, 6 milioi tona inguru. Non dago aldea? Aldea dago esportazioa. Kontua da, Petronorretik ateratzen den gehiena kanpora eramaten dutela saltzeko, ez da? Eta, Petronorretik ateratzen den petrolio guztia azken batean erreko denez, horrek amaieran
CO2 isurketak sortuko ditu. Eta, bueno, referentziarako, ba, esan dezagun, ba, petrolio horrek sortzen dituen isurketak direla 23 milioi tona CO2. Hau da, Hego Euskal Herriko isurketa zuzenak baino gehiago. Beraz, bueno, benetan, Petronorren eragina da izugarria, oso ondia. Hemen badago beste elementu bat, eta ja, bueno, ja sartuko naiz, bueno, irugarren ideian, ze alternatiba daude, bueno, transizio energetiko honetan, zer egin behar dugu honi buelta emateko, zer egin behar dugu, bueno, ba, ekonomiaren karbono gabetzea lortzeko, bueno, argi dago, arazo asko daudela, baina badago bat oso nabarmena, eta da garraioa, ez da? Da garraioa. Hemen daukazue, balantze energetiko honetan, bueno, petrolioaren konsumoa, nagusiki gasolina eta gasolia, ba, petrolioaren derivatuak dirala 2 milioi tona urtean, eta horren gehiena konsumitzen dugu garraioan, errepide garraioan gure auto pribatuetan, ez da? Ba, nik kalkulatzen dut gitxi gora bera, Euskadin urtean 1 milioi bat tona petrolio konsumitzen dugula gure auto pribatuetan, ezta? Beraz, arazo hori konpondu nahi badugu, horretan zer ozer egin behar dugu, bale? Eta, bueno, horretarako administrazioek ere badaukate euren errezetak, ezta? Eta hori dago bat adibidez abiadura handiko trena. Eta, bueno, benetan, bueno, hemen daukazue, Eberen zuzendariak 2008an esaten zuena, Jose Ignacio Ormaetxe, eta bueno, ba, zuzena ere publiko dut, ezta? Bueno, berak idatzi zuen artikulu, bueno, iritzi artikulu hau deian, eta esaten zuen, me preguntaban hace unos meses cuáles eran las inversiones energéticas más necesarias para Euskadi en los próximos años. Mientras citaba en mi respuesta algunos de los proyectos más relevantes en proyecto de construcción, me vino a la cabeza uno que no estaba en nuestros papeles, pero que desde el punto de vista del ahorro energético considero trascendental, la Y vasca. Bueno, hau da, sarrera, baina oso argi garria, ez da? Zer, alde batetik, esaten dute HTA funtzeskoa dela Euskadiko arazo energetikoa konpontzeko, baina eurek onartzen dute EBE gisa, EBE hau da, Ente Basko de Energia, hau da, herri honetako plangintza energetikoa egiten duena, da, bueno, gobernuari laguntzen duena, horri buruz ez daukatela ezer eginda, benetan argi garria, ez da? Bueno, kontua da, une honetan, unibertsitateko irakasle talde baten barruan gaudela, bueno, azken batean, HTaren proiektua birrastertzen eta honen inguruan, bueno, ba, azterketa bat egiten, eta, bueno, niri egokitu zait, bueno, energia balantzearen azterketa eta CO2 isurketen balantzea egitea, eta, bueno, ba, oraindik ez daukagu emaitza definitiboak, baina gauza batzuk bai argi geratzen ari dirala. Ze kontua da, bueno, argi dago, gobernuaren helburua ez dala HTarekin arazo energetikoa konpontzeko, eurek onartzen dutela, ze eurek ez dugu horren inguruan ez egin, eta azken batean helburua da, bueno, kapitalismo dean egitea ez delako hau, azken batean, bueno, ba, azpiegitura erraldoi bat egitea, ba, azken batean lagunei dirua emateko. Hori da, nik pensatzen dudana, ze azken batean horren atzean energiarekin lotutako ezer ez baitago. Trampas beteta dago planifikazioa eta bueno, ba, txostenak eta bar, ez naiz oso sakon sartuko, baina adibidez, ba, ikusi dugu planifikazioan, bueno, eurek esaten dute funtzionamenduak konsumo energetikoa eta CO2 isurketak saiesten dituela, baina kao, euren analizietan ez dute kontuan hartzen azpiegituraren eraikuntzan sortutako CO2 isurketak eta konsumitutako energia, kao. Sama, ingurumen sama horiek azpiegitura jartzen dute defiziteko egora batean, hasieran, gero orekatu behar dana. Guk, bueno, berregin ditugu, bueno, HTaren inguruko kalkuluak eta, bueno, ikusi dugu sama hori gain handiak direnez eta beste alde batetik HTarako aurreikusten duten erabilera oso hain murritza izango denez, ez dagoela batere aukerarik ingurumen defizit hori
azpiegituraren bizizikloaren osoan orekatzeko. Beraz, zer egin behar da? Zer egin behar da? Bai, orain, bitxi falta zait. Zer egin behar da? Bona, argi dago, egin behar dana, dago lasken batean, errepide garraioa. Bale? Eta, bueno, ba, administrazioek, bueno, ba, ideia batzuk proposatzen dute, adibidez, garraio, errepide garraioaren elektrifikazio. Bale? Autoak elektrifikatzen baditugu, eta gainera, bueno, ba, elektrizitate hori jatorri berriztagarriko aldin bada, horrek bide ematen du hainbat energia murrizteko eta bueno, ba, erregai fosiletatik askatzeko. Baina gau, horrek eskatzen du alde batetik autoen parkea goitik bera berritzeko, ze kotxe berriak beharko ditugu, eta beste alde batetik, klar, hori, elektrizitate berriztagarri elikatu behar badugu, sorkuntzako instalazio asko eta asko nonbait jarri behar dira. Bale, nik uste dut, ni planteamendu horrekin nahiko eszeptikoa naiz, ze, bueno, ba, ulertuko duzuenez, bueno, hori ezin, bai, hori ezin da egin egun batetik bestera, ezta? Nik uste dut, beste aukera batzuk bada daudela, eta nik hemen proposatuko dizuet bat. Eta da, auto pribatuaren kolektibizazio. Imaginatu, bueno, zein da egoera une honetan? Une honetan, garraio gehiena erabiltzen dugu, kotxea erabiltzen dugu, oso, le, bueno, ba, luzera motzeko ibilerak egiteko, eta gainera, normalean gehienetan kotxea utzik dago, persona batekin, bi personaekin, orduan, bueno, ba, aukera bat izan daiteke, adibidez, imaginatzen zuen, hamar urtean auto pribatuen okupazio tasa hirukoizten dugula. Gitxi gora bera, okupazio tasa gaur egun da 130, imaginatzen zuen, hirukoizten dugula. Ba, horrela, lortuko genuke, gitxi gora bera, energia konsuma eta isurketak eren batera jaistea. Horrek, bueno, dauka potentzial izugarri bat. Gainera, kontuan hartu, prozesu horrek ez duela eskatzen azpiegitura berririk. Ze, ez dugu atxeterik olako aldaketa lortzeko. Segurazki aldaketa hori zaila izango da, eta, bueno, pizkanaka jarri beharko genuke martxan, baina, beste alde batetik, esartzea progresiua izan daiteke. Adibidez, planteatu aldugu, bueno, ba, azteko, ez okupazio tasaren irukoiztearekin, baizik eta bikoiztearekin, hasi aldugu adibidez, bueno, neurriak hartzen errepide handietan, autopistetan, errepide handietan, gero hirietan, eta bar, ezta? Bueno, badago, badaude moduak, ba, pizkanaka kolektibizazio hori martxan jartzeko. Nire kalkuloren arabera, behin hori martxan jarri denez, potentzial handia dago energia aurrezteko. Hamabost urtez, urte bakoitzean, aurreztu aldugu, ba, gizi gora bera, milioi tona erdi petrolio. Hori, benetan, bueno, nik uste dut izugarria dara, ezta? Hala ere badaude arazoak. Ze arazo daude? Bueno, lehenengo eta behin autoen kolektibizazioak eskatzen du, bueno, jabetza pribatuaren birplantamendu bat. Ze, azken batean, egiten, bueno, ba, kolektibizazio hitza, hitz madarikatu hori aipatzen ari gara, baina azken batean, bueno, hori da kontua, ezta? Hori da kontua. Eta gero, bueno, norbaitek, ba, nire lankide batek esaten du, kao, honen kontra taksilariak agertuko, bueno, kontra agertuko dirala. Eta, bueno, nik uste dut taksilariak segurezki bai, baina nagusiki Petronor eta beste asko ere. Ze, azken batean, aurrezten den energia eta dirua, da beste batek irabazten ez duena. Kasuanetan, Petronorrek, autogintzak, eta argi dago Petronor eta, bueno, ba, oligopolio energetikoa eta bar, eta banku handiek honen kontra agertuko dirala. Hala ere, bueno, dirua eta energia horrezten badugu, horrek askatzen du fluxu monetoria handi bat beste gauza batzuetarako erabiltzeko. Zerbitzu publikoetan, hizkuntzetan, eta horretan, funtsezkoa da, azken batean, gizarte ereduari buruz hitz egitea eta horren inguruko irizpide zehatzak edukitzea. Ze azken batean, eta honik inbukatu nahi dut, bueno, aurkezpena, nik uste dut, hor, esaten denez, klima aldaketari aurre egiteak aberastasunaren manaketan eskua sartzea eskatzen du, ezta? Azken batean hemen,
aurrean daukaguna da hori, gizarte eredua eta borroka horretan kontuan hartzea ze hori, oligopolio energetikoa eta Petronor eta antzekoak aurrean izango dugula. Eta honekin bukatzen dut. Oso, no?